Nire fobiek eta filiek ez dute aurpegirik izaten, baina hitzez eta esakunez gainezka egoten dira maiz. Orain dela urte batzuk, aditu bati entzun nion, filia eta fobia markatu batzuk edukitzea komenigarria ere badela. Munduan ibiltzen lagundu dezaketela. Badakizue, bilatuz gero, beti aurkitzen da zure usteak berresteko balio dezaken esaldia. Gorrokotagarriak zaizkidan hitz eta esakune asko kalbinismo berriak ezarri ditu. Askoren ustetan, doktrina honen sorreran neoliberalismoa dago. Nik uste ordea ideia horiek bazter guztiak hartu dituztela. Ezkerreko eta eskuineko alderdi politikoak, kirola, ETB-ko saio histeriko batzuk eta beste asko. Energia positiboa behar da. Saia zaitez erronka jartzen eta erronka gainditzen. Ezagutu itzazu zure egiazko mugak. Nahi duzuna izan zaitezke. Zeu zara zure etsairik handiena. Aholku kartsuen zerrenda luzea da eta hitzoien funtseari darion inozukeria ez txikia. Areago, non eta nola esaten diren krudelkeria ere ez dabil urrun. Oso goxoa izan behar du autolaguntzarako sortutako mantrak ekartzen duen loa. Tentaldirik izan ez baduzu ordea, nazkak ere hartzaitzake. Hala ere, ni batez ere harritu egiten naiz. Ezin baitut ulertu zer dagoen halakoak botatzen dituen gogoan. Ez da xamurra jakitea non bizi izan diren, zer lagun dituzten, zer ikusten duten kalean dabiltzanean. Zer euskarri eskaintzen dien zirtzileria bilduma horrek eta nolatan ausartzen diren hala mintzatzera erori den horren aurrean. Benetan uste ote dute ez direla sekula behera etorriko. Ni bezalako burges txiki bati batzuetan zaila bazaio ere, jakitun naiz erori diren hoiek gure artean daudela. Orain dela ezain beste, gu bezala txu, zebiltzan, amildigi hartzetik, aparte xamar, edo tirriketarraka, estu antzean, baina atente. Elur guztian erortzen ari den gizon baten ibilbide laburra dago. Marra mehar ikusezin baten paraleloan doan bide bat jarraitzen du. Ederki daki, zer dagoen marra horren bestaldean eta ez luke zeharkatu nahi. Gizon horren arazoa berehalakoa da. Begien aurrean eta etengabe eta bere obsesioa biharamuna da. Jakinda gainera, ez dagoela bakarrik, orain bakarrik dabilen arren. Irudi bat oinarri nuela eta galderaz kargaturik abiatu nintzen protagonistaren kin batera. Beti bezala, erantzunik gabe iritsi naiz bukaerara. Behar bada, galderaren helburua ez delako zein den gizaki horren arazoaren zergatia aurkitzea. Horrek erantzun erraza du oso. Asko zeren nekezagoa da antzematea zer dabilen jiraka estuasunaren aurrean berehalako erantzuna eman behar duenaren gogoan. Ez dago asmo handietarako eta kalkuluetarako ez astirik, ez biderik. Otordu bat, dei bat, bilete bat, logela bat, dena salgai. Biharamuna dago eta kitxo. Hala bizi behar dutenen egunerokoa ikustean, galdera batek jotzen da. Noiz arte eutxi alizango gote dio. Arritu egiten naiz
etengabeko ataketatik orbainez beterik atera eta jarraitzeko kemena duena ikusteak. Ikere egingo uke, esan izan didate batzuek horretaz jardun dugunean. Ni ez nago hain seguru. Aulak gara eta hautsi egiten gara. Gutxiago alda ies egiteko tentaldia duena edo errenditu dena. Elur guztiako protagonistak helburua garbi duela ematen du. Ordoki urruneko argipean zain dituen senideen artean bildu nahi duela. Han izango duela babesa, han sosegu apur bat etxea. Herri eta zibilizazio askotan hitz horretan biltzen da gizaki abailduak behar duen kontsolamentu guztia. Eta horrek nik neure buruari jarri nion azken galdera hortik. Senideek eta jaioterriko adiskideek ematen dizkiguten atsedena eta sostengua ez aldira eragiten diguten zamaren eta pesalumbrearen neurri berekoak. Elur guztiako gizonak ez du horretaz gogoeta egiteko tarterik. Sargori dago abiatu denean, haizeteak eta euriak jo dute gero, elurraren ezoiko iragarpena ere ez da bila aparte. Gizonak aurrera egin behar du, etxe baten irudi lausotua helburu. Alferrikakoa litzateke derrotan pentsatzen hastea.